Baitxule, zer modu zauzire? Perspektiba barri honetan ipini dotxuet gaurkoan bideo berezi bat ekarri dotelako zuontzat. Bideo honegaz konturatuko zari eze patetikoa dan nigaz pelikula bat ikustea. Batez ere nigaz bildurrezko pelikula bat ikustea. Benetan oso txarto, oso txarto pasten dotelako. Gaurko bideoan egingo dudana izango da bildurrezko pelikula bat ikusi ordenagailuan bai, eta nire erreakzioa grabatu. Sekula ikusi ez duten pelikula bat ikusiko dut, pelikularen izenburue barriten dut, base uste dut, pelikula kaka bat dala, oso txarra dala. Osea, gaizka izagirre egingo este barre, aurpegire. Ikusiko dudan pelikula, Don't Breathe deitzen da, hau da, ez arnaztu, espainol latinos ikusiko dut, bildur gitxea bemoteko. Apes gehiago behitulaz, hasiko naz, pelikula gaz. Bueno, bajatuko da. Osea, benetan, hau izen da intro, eta ja bildurtu naz. Osea, eta hau ez da pelikula ondino. Bale, erduen, hiru protagonistak gizon zar baten etxera sartuko dire, gizon zahar horrek bertan, diru asko dekolako. Sartuko dira etxe barrure. A ber, tipoa itxue da, baina ez da gorra. Nik hau zietuk, nik hau... Bale, oin zeu urtengo da hortik atxetik, segun hau ez... Hau zer da guztetan. Me explicas eso zeniten? Zer ikusi deu, zer da batxean? Ez da ikusi bat bez. Bale, tipo altxeda, normal, ni bai altxeko nintzen iten dauzen zarata guztiegaz, normal. Bale, ale hitzen dauz abaltzen, ate bat zaratutu dauna kandau bategaz, bai, zukin zarata gehiago. Alejate de mi! Jakinot, bidetean az ez, baina tipo guaino inteligente hau, bai. Bale, ontsa bertan encierreta dauz etxe barruen, ideia ona, bai, bikaina. Bale, WhatsApp bidezko komertzazioa deki ontsa bertan mobilean, momenturik egokina ez da, baina, bueno, oie, bagotxak iten dago berba, gure den moduen, bai. In the house, in closet, where are you, in the house? Es que jakindonik ezagot hasieratik tipo haitxue dala ez gorra. Hala. Da bez, mobileko linternakaz, nik ez dakit lapurre bazara, badara oso etxetik linterna bat. Ez, eurek mobileko linternagaz. Bueno, mena ez izango ni munduko lapurrik onena. Ez, baina eurek bez. Osea, linternita bat... Gaur ez da ikusi, zer da hori, zer da? A ber, zer esango dut, bapatan izetu da argi hori, benetan, osea, joan dire hor linternak aztana eta bapatan izetu da argi hori, osea, ez dago ikusi lehen horrekatxe hori. Naiz ezingo nibez munduko inteligentena, baina egurrezko ate bat da, ez da metalizkoa, egurrezkoa da. Osea, mesedez. Bale, tipoak kendu deu etxeko argie. Eta... ez teki mobilik, esan dondik linterna batik ez daula kostotan bapes. Ai, ezik horreka. Ai. Tipoa dau. Itxu eta aparte deko trastorno psikologiko oso handi bat. Bueno, goin gizonak armoso bingo deu, munduko patxada guztigaz, bai, hombre, bai. Dios no existe. Oin bebai, elkarrizketa filosofikoak momenturik egokiena. Hau ba! Bale, amaiera... Baina eski oso amaiera absurdoa da. Tipa, eizu korrika. Ez da bengo korrika, eta bum, venga! Nok asmatu deu, ani atxutegik. Eta amaitu da pelikula. Ez da zer esan.
Bueno, baitulers, hola namaitu da pelikula. Ondino akordetan naz, pelikula hau estrenan esanean, jenteak berba asko iten ebala pelikularen inguruen, baina benetan, enebala espero, hain pelikula, nire ustez, txarra. Bildurra gabe mondo ez da asierako introak pelikulak berak baino. Orduen, mesedez, beste bideo baterako idatzi iruzkinetan, bildurrezko pelikula on bat. Idatzi iruzkinetan eta nik ikusiko dut zuek gomendatzen duzuen guztie. Ba, pasoia betxules, hau izten da dana eta datorren inean, hemen, barriro. Musu asko!